Eskerrak eman hurbildu delakoz, gaur bera da protagonista, eta gure leloa dena artea honezat, bastandik barnetik kanpora. Zabaldu dezagun euskararen lana, zabaldu dezagun kulturaren lana, eta apostu egin dezagun kultura eta euskararen arteko ezkontza horretan. Goratik azten kanta. Baztan ikastolak izenburu polita jarri dira kosetari. Baztan, barrutik eta kanporat. Barrutik eta kanporat, esan nahi asko dituen izenburua. Baztan bailarak bere edertasunarekin, bere jendeen harrerarekin, bere goxotasunarekin artista askorak jarri ditu. Asko hangoak dira, bertakoak dira, hemen baitugu batzu gaur, Josu Tomas Obrino, Ana Mari Marin, Jose Mari Bera, artista asko dituen lurra da. Eta hori gero ikusiko duzu erakosketan bertan. Arte hori guztia hor sortu da, baina kanpora atera da. Kanpora atera da, gaur egun erakosketa askoren bitartez paisai horiek ikus ditzakegu, horko bodegoiak ikus ditzakegu, horko erretatuak ikus ditzakegu, eta arte hori kanpora atera da. Baina baztanek baita ere, artista asko erakarri ditu, eta hori ikusiko dugu hor, erakosketa hortan. Zabilko zoratzera, mareruzago dena. Jose Mariren bizitza ez da arraza izan, tokatu zaio askotan, bere lanak egin behar izatea, momentu ekonomiko zailak pasatzea, beraz ez diogu izan aukerarik eskaintzeko nahi zuen denbora guztia arteari eta bere pasioari. Beraz, nik uste dut gehiago luzatu gabe, ederki berezia duela, Baztan ikastuak egiten dio omenaldi hau, eta bada bizitza luze eta oparo baten ondorioa eta eskertza. Mila esker honitz, horreunen gatik zegatik zotzen eta nahi nuen garbitu gauzot ere, eta erranduzulegi eta nire bizimbuduan alderani zorra hundia, beste margolari batekin, dela Tomas Obrino, nire alinean laguntzen baitat, pintzentzen segitzea. Eniz balietzen laguntzetan, eta bera balietzen bertan. Bera laguntzen da, Tomas. Mila esker honitz.